Euskal Herria bildutik gure kezka dirazi nahi dugu gaurko egunean kutsako eta kutsabankeko gizarte gintzatikan e, netortzen ari da murrizketa dela eta gogorekarri behar dugu kutsetako sortze arrazoia izan zala, herrietako, erri, herrialdetako eta gure kasuan gipuzkoako herritarren beharrei begirako en, gizarte gintza sustatzea. Hori izan zen kutsetako en, sortze bereko arrazoi nagusia. Momentu honetan, gizarte gintzarako dagoneko iragarri da eguneko iruro gehi, gutxiagoko prebizioak daudela eta horrek en, kutsen izaera bera dantzan kolokan jartzen dute eta bestetikan egungo egoera ekonomiko eta sozial energetikoaren aurrean kutsak gizarte egin zan euneko irurogei gutxiago en, kustea, benetan kezkatzekoa da. Maile horretan, proposatzen dugu eskatzen ari gea, bai gaurko prensa horrekoan eta bai administrazio konseiluetan ere, en, gaurko egunean mantendu biarra dagoela astapeneko gizarte aurrekontua eta proiektuak beak, izan ere ezinbestekoa baita herritarren eskari kultural, sozial, kirolari dagokiona hoie guztiak eh, babestea. Gaina gogora ekarri behar da uneko irurogeiko berapenaz gainera tabakalera proiektua ere dudan jartzenen ari direla eta ezin daigu astu onkologikoarekin gertatzen ari dena. Onkologikoa, kutsako, obra sozialaren, gizartegintzaren elementu proiektu nagusietako bat izan da, Gipuzkoarron osasunerako onkologikoarekin lotuta osasunerako proiektu nagusietako bat izan da, eta momentu honetan privatizazio bideari eusten ari zaio. Privatizazioaren bideari eusten ari zaio, Europeak onkolotxi zenterrekin sinatu berri dan itzarmenaren mitartez, kanpo gestore pribatuak ekartzen ari direlako, lau urtetan inbertsiorik apena egitenen aritu ez eta aurrek uspena badagoelako oain arteko kutsak irukoma milioi aurrek bazituen onkologikoaren mantenurako hori 2,6 murriztuko dela. Horrez gainera, 2012 urtean osakidetzarekin hitzarmena ere berritu biarra dago. Eta honen guztiaren aurrean Euskal Herria Bildutikan argidakau onkologikoaren izaera soziala mantendu biarra dagoela, beharra dinako inbersioak mantendu behar direla, eta izaera sozial horrez gainera publikotasunean mantendu eta babestu biarra dakagula.